Grabatzen ari garen unean gaueko 10:00 11 minutu igaro diren honetan, Jakak eta Peio Etxeberriak Tolosako Beotibar pilotalekuan jokatu duten buruz-buruko txapelketa nagusiko final zortzirenetako laugarren norgehiagokaren analisi egingo dugu. Eri Jaka zen favorito, baina Peio Etxeberriak pronostikoak hautsi ditu 22 eta 13 irabazi ostean, eta honen bestez zenoztarrak lehen urtean ez zuen txapelketa jokatzerik izan eta aurten 2 urteren ostean itzuli denean berriz ere 8 onenen artean izango da. Gogoratuko dugu batetik Erik Jakak playoffetan esan ziola agur binakako txapelketari Ander Rimazekin batera jokatu zuen eta Peña eta Albizuren aurka lehen bala bakarrarekin iritsi ziren playoffetara eta bala hori ez zuten ongi ematerik izan, eta aldiz Peio Etxeberriak Martijarekin jokatu zuen txapelketa nagusia, baina hauek behar baino lehenago, espero baino lehenago esan zioten agur izan ere lehen fasean 8. geratu ziren eta lehen momentutik playoffetarako ere aukerarik gabe. Beraz, bientzat partida oso garrantzitsua zen, noski batetik 8 onenen artean sartzea zutelako xede, baina bestetik ere binakako txapelketa batez ere Peiorentzat ez delako erraza izan, Jaka askoz ere une oparoagoan ikusi genuen binakako horretan, eta gaurkoan berriz Peiok oso maila ona eman du. Lehenengo momentutik hasi da Erik Jaka dominatzen, batez ere sakean asmatzen, Erikek aukera izan duenetan ez du baliatu eta horri izan du erru handi bat, bai baitakigu Peio Etxeberria fisikoki zenolako zezena den, ikeragarria da nola eusten dion partidari, ze pilotetara iristen den, eta arnasa luzeagoko mutila da Erik Jaka baino, eta hori kantxan demostratu da. Hasieratik Peiok partida gogortu nahi izan du, Jakak ezin izan du hortikan atera, ezin izan ditu tantoak laburtu, abaguneak izan dituenean ere ez du amaitu eta ondorioz 12-3 aurreratu da Peio Etxeberria, une oso kritikoa zen Erik Jakarentzat. Azken finean Lizartzarra badakigu, askotan kosta egiten zaiola partidei, Lizartzarreri askotan kosta egiten zaiola partidei buelta ematea, baina gaurkoan egin du, gerora partida asko ikeragarri aldatu da, batez ere sakearekin min egin dio Erik Jakak, eta gero sake errematean ere asmatu du, eta hor ondorioz 11 eta 16 hurbildu da Jaka, baina gerora berriz ere Peio markagailuan joan egin da, akats nabarmen xamar bat egin du Erikek, eta horren ondorioz Peio berriz ere dominatzen hasi da, eta gero ez dio bat ere abagunerik utzi, jada Jaka ere fisikoki beteta ikusi dugu, eta azkenerako 22 eta 13 amaitu da norgehiagoka. Peiok oso sentsazio onak utzi ditu gaurkoan, eta datorren astean okerrez baldin banaiz sartuko da lehian, eta bertara sasoi betean iritsiko dela, horretan ez dago zalantzarik. Beraz, Peio Etxeberriako 22, Jakak 13 Tolosan, Peio Etxeberria final laurdenetan izango da.